Indarkeria matxistaz eta gizarte patriarkalaz nazkatuta daudela aldarrikatu dute milaka feministak herri eta hirietan bart, azaroaren 25ean indarkeria matxistaren aurkako egunean. Kokoteraino gaude minduta, amorratuta eta nazkatuta. Mugimendu feministak ez du diskurtso hutsarik eta promesa maizturik nahi. Indarkeria matxista errotik erauzi nahi dute behingoz. Ekintzetara pasa, alegia horrela, ozten entzun zen aldarri hori atzo herri zein hiriburuetan, milaka lagun batu baitziren Euskal Herriko mugimendu feministak deituta. Arratsaldeon guztioi, ostiraleko lerroburuak aipatu eta bueltatuko gara gero, azoraren 25aren ondorengoekin gizarte arloko bestelako gaiei helduta, COVID-19aren bueltan bidea zabali du umen txertaketak. Atzo sendagaien Europako agentziak onitzia eman baitzion, 5 eta 11 urte bitarteko aurrei ere Pfizerren txertoa jartzeari. 12 urtetik gorakoi baino dosi txikiagoa jartzea baimendu zuen, hain zuzen, helduei ematen dietenaren herena emango diete. 2 dosi jarriko dizkiete umei ere, batetik bestera 3 asteko tartea utzita. Horrez gain, Nafarroako auzitegi nagusiak baimendu egin du ziurtagiria jartzea. Ekitaldien eta establezimenduen ardura izango da, eta kontrolak ausaz egingo dituzte. Nafarroako gobernuak eren egun igorri zion Nafarroako justizia auzitegi nagusiari, COVID pasaportea ezartzeko foru agindua eta erantzuna atzo bertan eman zuen auzitegiak. Ontzat jodu ziurtagiria ezartzeko erabakia. Azaroaren 27tik urtarriaren 7 bitartean jarri nahi du indarrean, foru gobernuak ziurtagiria eta erabaki hori ontzat jodute epaiek, egokia eta proportzionala delakoan. Hala auzitegiaren babesa jasota bihartik aurrera COVID ziurtagiria eskatzeko moduan egongo dira, Nafarroan 60 maikidetik gorako jatetxetan, gaueko aisialdian besteak beste, diskoteketan eta dantzalekuetan, bai eta barrualdean egiten diren ekitaldi jendetsuetan ere, baldin eta 1000 pertsonatik gorako guneak badira eta jateko edo edateko aukera baldin badago. Eta izurriaren bueltakoekin amaitu iparraldean osasun ziurtagiria balizkoa izateko, 3. dosia hartu beharko dute herritarrek Frantziako estatuan, 5. olatua iritsi dela dio osasun ministerioak eta luzeago eta zailago izan daitekeela. Konfinamendurik eta etxeratze agindurik ez du ezarriko Frantziako gobernuak oraingoz. Bestaldetik gaur amaituko da Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuari osoko zuzenketak aurkezteko epea Elkarrekin Podemosek eta PP Ciudadanosek iragarri dute zuzenketa bana jarriko dutela. Bere aldetik PPko Carlos Iturgaizek joan den astean eman zituen amaitutzat elkarrizketak. Elkarrekin Podemoseko eledun Miren Gorrotxateregik berriz, asteazkenean jakinazi zuen gobernuak betoa jarri ziela koalizioak proposatutako neurri estrategikoei ikusteko zegoen Euskal Herria Bilduk zer egingo zuen eta gaur Maddalen Iriarte bozeramaileak iragarri du taldeak ez duela osoko zuzenketarik aurkeztuko, elkarrizketarako borondate zintzoa duela erakusteko. Legebiltzarreko osoko bilkuran Iriartek adierazi du Jaurlaritzak prestatutako aurrekontu proiektua ez dela herrialde honek behar duena, baina aitortu du Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuaren jarrerak aukera bat zabaldu diola akordio bati. Hortaz, kontuak hobetzea izango da Euskal Herria Bilduren asmoa Iriarteren esanetan. Aurrekontuez Navarra sumaren esia gaindituta, aurrekontuei bidea eman diete ere Nafarroan gaur amaituko da zuzenketa partzialak aurkezteko epea eta 14 milioi euroko ituna lortuta dago. 10 urtez aurrekontuen eztabaidek UPNren eta Navarra sumaren bakardade politikoa islatu dute. Barzinaren agintaldiko azken 3 urteetan ez dituzten aurrekontuak aurrera atera eta ondorengo legealdietan Barkosen eta Txibiteren gobernuek aurkeztutakoei jarritako osoko zuzenketek ezezko irmoak jaso dituzte. Atzo ere bai naiz eta aldez aurretik aukerarik ez duela jakin Navarra sumak 2022ko aurrekontuak atzera botatzeko eztabaida proposatu zuen eta ate hori irmo itxi zuten PSNko Gero Abaiko Euskal Herria Bilduko, Alduko eta Ezkerrako 30 parlamentariek. Modu horretan lege proiektuak gainditu du tramitazioan aurrera egiteko lehenesia. Eta Hego Euskal Herriko diru kontuetatik espainoletara gobernuak aixe gainditu du aurrekontuen eztabaida kongresuan orain senatuan jarriko dute negoziazioekin.
Espainiako gobernuak bideratua du aurrekontuen onarpena azken egunetako negoziazio zurrunbiloaren ostean, Kongresuaren baietza jaso du 2022ko aurrekontu proiektuak aurrera egin dezan. Proposamenak 188 diputaturen babesa izan du, besteak beste, ehunka zuzenketa partzial baino gehiago adostu ostean. Tramitazioa ordea ez da amaitu, eta Senatuaren txanda izango da orain. Han negoziatzen jarraitzeko asmoa du EAJak esaterako akordio oso bat lortzeko. Diru politikak hala kultura arlora hurbilduta, Paiz Kartzela filma gaur iritsiko da zinema aretoetara. Frankismo garaian Zamorako espetxean preso egon ziren abaden borroka kontatzen du lanak haien lekuko zen bitartez. Frankoren diktadurari aurre egin zioten hainbat abadek giza eskubideen alde eginez, eta preso sartu zituzten horregatik apaizentzako kartzela berezi batean. Zamorako espetxe konkordatuan egon ziren duela mende erdi, beste hainbat eliz gizonen artean, Xabier Amuriza, Jon Etxabe, Julen Galtzada, Periko Solabarria eta Lukas Dorronsoro. Horietako zenbait, ara itzuli ziren duela urte gutxi batzuk, beren borondatez oraingoan Apaiz Kartzela filmak grabatzeko. Haien testigantzen bitartez kontatzen du kasua Ritxi Lizartzak, Oier Arantzabalek eta David Paiaresek zuzendutako dokumentalak. Ostiralarekin heldu da Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetako eta hainbat herritako zinemaretoetara, eta urte berriarekin iritsiko da Ipar Euskal Herrikoetara. Kultura arlotik kiroletara salto, Nazioarteko Pilota Federazioaren Biltzar Nagusiak 2018ko urrian erabaki zuen Biarritz izatea 2022ko mundu pilota txapelketaren egoitza. Orain, zesta puntako final erdi bat, paura eramatea aztertzen ari dira. Oraingoz hipotesi bat da Biarritzen 2022an jokatu behar den munduko pilota txapelketaren 130 partidatik bat bihar nora eramateko aukera ideia ireki da jada. Zehazki zesta puntako final erdi bat 2010ean Frantziar estatuan munduko txapelketak iragan ziren pauko pilota gunean jokatuko litzateke. Gogora ekartzeko Nazioarteko Pilota Federazioak 2018ko urriaren 17an Bartzelonan ospatu ziren munduko txapelketaren testu inguruan burututako biltzar nagusian deliberatu zuen 2022ko edizioa Euskal Herrian izango zela. 54 urte dira Lapurdiko herrian azkenekoz txapelketa jokatu zenetik. Orduko hartan Baionarekin batera partekatu zuelarik antolaketa. Bada eguerdiko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari indarkeria matxistaz eta gizarte patriarkalaz nazkatuta daudela aldarrikatu dute barniaka feministek Euskal Herri luze zabalean. Kokoteraino gaude, minduta, amorratuta eta nazkatuta. Mugimendu feministak ez du diskurtso utxalik eta promesa maizturik nahi. Indarkeria matxista errotik erauzi nahi dute behingoz. Ekintzetara pasa alegia, hala ozen entzun zen aldarri hori, atzo herrizein hiriburuetan milaka lagun batu baitziren Euskal Herriko mugimendu feministak deituta, azaroaren 25aren karira antolatutako protestetara. Mugimendu feministak Euskal Herriko herri eta hiriburuetako kaleak hartu zituen atzo iluntzean, goizean berriz, ekitaldi instituzionalak egin zituzten erakunde publikoek urtero bezala. Besteak beste Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroko Parlamentuan egin zituzten ekitaldi bana. Eusko Jaurlaritzak elkarretaratze isila antolatu zuen Gasteizen, Legebiltzarraren parean talde politiko guztiek egin zuten bat deialdiarekin, eta Iñigo Urkullu lehendakaria eta Legebiltzarreko presidente Bakartxo Tejeria izan ziren burutopaketan. Nafarroko gobernuak ere agerraldi instituzionala egin zuen indarkeria matxistaren nazioarteko egunaren harira. Alderdi politikoetako ordezkariak Iruñeko Sarasate pasealekuan elkartu ziren, parlamentuaren aurrean emakumeen aurkako indarkeria gehiagorik ez lelopean. Han izan ziren besteak beste Maria Txibite lehendakaria eta Unai Ugalde parlamentuko presidentea. Bestalde Euskal Herria Bilduk aurkeztutako mozio bat aintzat hartuta Eusko Legebiltzarrak indarkeria matxistaren aurkako proposamen bat ia aho batez onartu zuen atzo. Vox ez gainerako taldeek babestu zuten testu hori. Agerian Eusko Legebiltzarrak 3 eskaera egin dizkio Eusko Jaurlaritzari. Batetik indarkeria matxistaren biktima diren emakumeentzat dauden baliabideen ebaluazio kualitatiboa egiteko eskatu dio. Ebaluazio horretarako besteak beste, zerbitzu horien
duten erabiltzaileak eta bertan lan egiten duten profesionalen iritzia jasoko da. Bestalde, Jaurlaritzari galde egin diote egokitu ditzala ebaluazio horren ondorioak indarkeria matxistaren biktimei laguntzeko programetara eta protokoloak berrikus eta hobetu ditzala arreta azkarra, eraginkorra eta integrala emateko. Hirugarren eskara bat ere egin diote Jaurlaritzari egin dezala bere esku dagoen guztia, indarkeria matxistaren aurkako akordio parlamentarioak bete daitezen. Badatzoko egunaren karira, modio erromantikoaz, feminismoaren korrontez, heldutasunaz eta sare sozialei buruz galde egin dio Ekiatorra Sagasti kolpez-kolpe saioko aurkezleak Tesa Andonegi aktoreari. Ikus dezagun beraz elkarrizketaren laburpena jarraian. Nik oso harro esaten dut, 53 urte dauzkadala. Hain zuzen ere, inoiz baino interesgarriago ikusten dudalako nire burua. Bueno, gauzak gertatu egiten direlako bizitzan eta garapen badago, bilakarea bat. Eta orduan, orain naiz, esperientzia horiek eraman nauten persona, edo sortu duten persona hori ez. Inoiz baino interesgarriagoak garela eta orduan gizarteari ez zaiola interesatzen gure personajeak munduan zabaltzea edo ezagutzera ematea. Zein inoiz baino personaje gutxo dauzkagu. Ez gara amak, ez gara maitaleak, ezin dugu izan, ume txikin amak, zarregia gara hortarako, eta ezin dugu amonak izan, gaztegia gara amonak izateko. Orduan, hor gaude limbo batean bezala, momentu honetan. Behar da, mendiko 20 urtetara lanpiloa egingo dugu nire adineko emakumeek, zinean eta personaje asko egongo direlako amonaren egiteko edo. Baina adin komplikatua da bai aktore izateko. Mundu mailan ere aktore gutxiago dago, aktore gizon gutxiago dago eta personai gehiago dauzkate. Eromena da ez. Azkenean emakume aktore hobeak gainera, esango nuke emakumeak aktore hobeak garela. Baina hori ere irizpide personala da noski. Eta personai gutxiago dauzkagu. Drama bada, ze aukera daukagu txari hori jasotzeko. Aurten Jessica Chastainek jaso zuen zinemaldian, baina hor ere emakume batek jaso zuelako orduan. Batek esan zuen, edo batek baino gehiagok esan zuen, jakina, protestak atera dira hauek eta orduan emakume bat eman diote. Ez dago modurik. Ez dago, inoiz ez gaituzte ikusiko neutralki langile bezala. Beti egongo da zerbait horren atzen, beti emakume garelako, beti emakumetasun horren bueltan. Jode, Jessica Chastainek egin badu lan bikaina, berari ematen zaio saria eta punto. Baina, eske emakumea da, eta orduan zuek protesta egiten duten eta ikusten nola ematen dioten emakume bati. Beti dago kondescendentzia bat edo beti dago zerbait. Zerbait trabagarri edo, tratu txarren kontuarekin, ez da bezalako ez. Eskerrak sortu zen, nik sinisten dizut, eta hori ari da sartzen pixkanaka, ez? Ez da emakume nahiko luke horrelako estilutan sartu, nahita. Ez ez dauka zentzurik, nik ez dut zentzurik aurkitzen. Baina badira ateratzen direnak esanez salaketa falsoak direla, eta ez? Nik ezagutzen dut bat, baina eguneko handi batean egia, biktimismoa eta biktimismoa, ez? Ni istripu baten biktima izan naiz, baina ez zait interesatzen biktimismoan hor morgiltzea eta hor lokartzea. Ez zait interesatzen. Ze kalte egiten diot nire buruari, badago hor nire esku dagoen zerbait ez. Bada kolpez-kolpe saioan ere musika genero ezberdinetan matxismoa nola agertzen den aztertu dute. Halako hausnarketak mahaigaineratu dituzte saioko lagunek. Ei gatet, menets al culet, em posa calenta el teu moviment. Així, vaya per a mi, aquesta nit estaràs al meu llit. Vull ben ferm, eixe soladet, pulsa el meu cotxe o passarem bé. Jo sóc la Damatels i tu el meu pardalet. Tu eres la Damatels i jo el teu pardalet.
Klaro esaten edo zeinek esango du. Baina ikusi dugun guztiak gizonezkoak dira. Orduan, normala da mezu matxistak egitea, eta emakumezkoak ez genuke olakorik egingo. Eta orduan berriz ere aitortzat. Ni bolero zalea naiz. Eta badago bolero bat, nik askotan kantatu detena, eta sentimentuz kantatu detena, zatik. Gustatzen zaidan horietako bat da. 1985ean egina da, baina modan Luz Casalek jarri zuen Tacones Lejanos pelikularentzat grabatu zuenean. Eta esaten du, pentsazazu nigan triste zaudenean, eta hil egin nahi baldiman nauzu, etzait inporta, nire bizitzak ez dialako ezertarako balio, zurekin ez nago. Eta orduan, klaro, eske bai, baina Euskal Herrian ez da holakorik gertatzen, eta hori pentsatzen ez dago. Bai, eta esaten dut, jode, euskeraz zer. Eta halako batean esaten den, jode, baina nik, miren, ai, zein dezuzuk, nik alaba bakarrik ditut, ez dut semerik. Ostra, baina eske zehaskatik abestu dizkiet nik. Eta orduan etortzen zaizu burura, lua, lua, xuxurun berde. Xabier Leten kantu gehienak sinatuko nituzke, ez? Baina badago bat askotan kantatu diedana nire alabei eta nire buruari, ez egin negar, ez? Aurrari eta horrela, amaren bularra, eta amaren bularra letra begiratzen baldin badugu erabat patologikoa da. Da, gizonezko bat, jeloskor dagoena, aurro horretaz, ama bularra ematen nahi zaion aurro horretaz, amari esaten diona bularra estaltzeko, bularra estelako zerrien jostailu, eskutatu egin behar delako edertasun hori, eta aurrari esaten diona isilik egoteko eta negarrik ez egiteko. Beraz, negar egin behar baldin badezute, Azaroaren 25-ko zea datari jarraituz, negar egin behar baldin badezute deitu, horrelako eroren bat baldin badezute inguruan laguntza eskatu. Un moment, alguna cosa no et quadra, veritat? Doncs així és com em sentim nosaltres amb les lletres masclistes. La música és el llenguatge universal de la humanitat. La música és cultura. Identitat. És la banda sonora de la nostra vida. I no la volem masclista. Eta feminismoaz ez donk amaitu dinamikaren baitan mai ingurua egin zuten Arrasaten rokaz eta feminismoaz aritzeko. Bertan izan zen Hamaikako lantaldea eta halaxe jardun zuten hizlariek. Y tal, y con todo lo que estaba sucediendo, las enemigas eran 4 chavalas súper jovencicas que habían hecho una canción que era Me gusta ser una zorra, y ellas en aquel momento se encontraron, primero ellas mismas lo dicen y son muy honestas y son muy bonitas diciendo, joder, es que de repente era como estás cantando, y se encontraron con una respuesta de tanto a nivel de la Audiencia Nacional secuestrando el programa, etcétera y tal, hasta lo que significaba cantar eso en público con todos los tíos machorros ahí en primera fila escupiéndoles y diciéndoles de todo, y decidieron dejarlo al poco tiempo, pero nos dejaron ese gran legado. Hoy en día tiene mucho más sentido todo, ¿no? Y hoy en día primero no lo hubieran dejado o no hubiéramos permitido que las acosaran así, pero lo guay es. Entonces, simplemente ver cuando nos ponemos a mirar, si es que hemos estado, a nadie le gusta estar oprimida, o sea, pero cuando miras eso y hoy miras que realmente la cantidad y sobre todo la peña más joven, da igual, pero hoy somos feministas, mujeres y otros, desde los 9 años hasta los 99. Te encuentras las viejas, todas las viejas que han empezado a ir a las manifestaciones del 8 de marzo contra la sentencia de la manada y al fin y al cabo contra la nueva, aparte contra lo que es el binarismo de género, que es, y lo que significa esa opresión, que es desmantelar el patriarcado desde la base. Pero realmente estamos en un momento, siempre, para la gente que nos movemos, siempre son momentos interesantes, pero lo que estamos viviendo ahora realmente es... Y es muy punk, claro que no va a ser punk, esto. Bale, eskerrik asko Itziar. Bai, miren, nahi pasauko zau pixka rasaka nurrengo fasera ingo, pixka torre erakusketa ikusi badozuen eretako nik aurri. Eta pixka nostalgiarik eta hori, ez, pasauko zuen ekimeneko antolatzaiek bildurra, ez, nostalgia horrena, baina bai izan da, niretako behintzat konturatzea Arrasate horretan nik naukola, 5 urte, ero gume banitzela, ez. Orduan askotan berber 80. hamarkadana, eta zatuz bai, gube hortxe hon, baina umetan, ez. Eta apurtxo bat, adolescentziak harrapatzen gaitu, resaka horretan, ez?
Eta Aitziarrek esatez haue, los pozos, maskulinidadia presente leku guztietan, gero Okidi Farfaia, pixkator prozesu oso badau, pixkat zuretzako bebai miren, zu aipatu duzu, pixkat feminismotik gerturatzen zarela musikara, genealogia ez berbaiten gabitz, azken urtetan. Galdera pixkat, irakurketa, zuk esan duzu talde baten izenean, zuek hausnarketa bat zinuen, emakumez osatutako gitarauak, festival bat, zeo zerrein erantzun, premia bat ikusten zalako, hemen musika estena oso ugarixa izan da, baina emakumezkoak estenan gainean ez gara inbeste egon, ez lehengo filan poguetan, ez holtzaren gainean erdigunean, ez? Nik uste dut genealogia itearen garrantzia dala bereziki, azkenean uste dut emakumeok edo zein kolektibo zapalduok bizira duten jarraitzen badugu, dala borrokatu deulako. Eta borroka horretan tresna pila bat eskuratu ditugulako. Eta uste dut saiatu behar degula, bai hemen egin dezuen iniziatibarekin edo bestelako pila bate daudelako sakonago aztertzen eta bereziki ahalduntzerako eta gugeu babesteko beharrezkoak ditugun erraminta horiek zein izan dian ez nolabait identifikatzen. Zer balio izan digun eta zer ez digune balio izan. Nik uste dut dala nolabait ere ariketa bat etengabe jasotzen dugun espropiazio horrei aurre egiteko, eta nik uste dut punkak eta feminismoak orain txeguten dezea, ez dakit orain txedan, baina orain dala urte batzuk, juten bazinean H&M-era edo Zarara topatzen zenitun kamiseta punkarekin erlazionatuta zeudenak eta feminismoarekin erlazionatuta zeudenak, ez? Eta hori izan da espropiazio niretzat, agerikoena ez dakit, baina hola, aiama jartoenetako bat. Esan nahi dut, estenatoki gaineko jarrerak eta estenatokian agertzeko moduak izan dira relatibamente anitzak. Gero beste gauza bada, nagusitu den jarrera, edo gehien heldu zaigun jarrera izan dela estenatokian egoteko jarrerak, gizonkor maskulino, oso maskulino de verdad dela buenakoa, ez? Dantza baino gehiago indarra erakustaldi bat, seriotasuna rictus zera bat, amorrua adierazteko forma oso konkretu bat, ez amorrua adierazi forma desesperatu batean, baizik eta oso forma bideratuan eta oso zuzenean eta bar, ez? Gaur egun ikusten ditugu, bai punkean, bai beste musika estilo batzutan, mutilak ikusten ditugu beste forma batzutara mugitzen. Galdera interesgarria litzateke, beraiek ez ote direnari, garai horretan beste musikoek egiten zuten berdina egiten, alegia momentuko maskulinitate hegemonikoa irudikatzen, bai? Eta noski, klaro, duplakoak ez dira mugitzen Nacho Cicatriz bezala, baina biak ari dira beraien momentuan hegemonikoa den maskulinitatea irudikatzen. Ez dute arriskurik hartzen gehienek. Oso jende gutxik hartzen ditu arriskuak. Gutxi batzuk hartu dituzte, nik uste dut, hori. Ruido Errabiako Santik hartu zituen bere garaian bere arriskuak, edo Deaburrak Teilatuetaneko aritzek hartzen zituen bere arriskuak bere espresio bidearekin eta goteko moduekin. Kontziente den kontzienteki, ez dut esaten beraiek badijoa zenik, en plan, banoa zerbait berritzaia egitera, igual horrela ateratzen zaie, bai? Baina hor nik faltan botatzen dudana da ironia, distantzia ironikoa, ez dago distantzia ironikorik. Gizonok oraindik ezin diogu begiratu maskulinitateari eta barre apur bat egin, oraindik guretzako delako zerbait superkutsuna, super ez dakit zer, ez? Eta orduan begiratzen diogu eta eramaten dugu eta egiten dugu como que no hubiera pasado nada, bai? Galdera ona litzateke jakitea norentzako den ikusezina patriarkatua eta norentzako ez. Norentzako bilakatu den ikusgarria eta agian norbere barruan bizi duenarentzako edo sufritu duenarentzako ikusgarria da eta beste batzuentzako oraindik da pasaba por allí, bai? Gure gaputza matxinatu dira! Kendu gainetik zuen atzeko azikina! Bestadetik gaiza aldatuta Espainiako Auzitegi Nazionalak ebatzi du ahozko epaiketa egita Josu Urrutikoetxea etaren ordezkari ohiari zehazki 1987an Guardia Zibilaren Zaragozako kuartelaren aurka egindako atentatuari lotuta epaitu nahi dute.
Urrutiko etxeak alegazioak aurkeztu zituen auzia artxibatu zedin, baina magistratuek erabaki dute. Ez dagoela zertan onartu instrukzio fasean aurkeztu ez denik uste baitute, haren aurkako zantzuak sendoak direla. Aztaro, hasieran Urrutiko etxeak ukatu egin zuen kuartelaren aurka eginiko atentatuan ardurarik izan zuela. Urrutiko etxearen aurkako akusazio bat zabali du Auzitegi Nazionalak eta epaiketa egitaren aurkako helegitea aurkeztu zuen Urrutiko etxeak. Idatzi horretan gogorarazi zuen, eraso hori ikertu izan dutela aurretik ere, zigor epaiak ere eman zituztela, eta ikerketa horietan ez dela azaleratu, Urrutiko etxeak erantzunkizunik zuenik are gehiago argudiatu zuen, etaren orduko ezusteko kidetza erabili dela Urrutiko etxea bera atentatuaren azken erantzule bihurtzeko. Gaineratu zuen bere aurkako akusazioarekin, oinarria Guardia Zibilaren 2001ko txosten bat dela. Bada euskal iheslarien bizipenetan oinarritutako novela berria dakar Ataraminek Órale, compadre, nos vemos en Iparralde novela argitaratu du hain zuzen ere. Fikziozkoa izan arren, liburuak euskal errefuxiatuen bizipen errealetan oinarritutako pasarteak kontatzen ditu. Arantza Eziolazak, egilaren arrebak, egin du Jose Luis Eziolaza errefuxiatu politikoaren eta Ataramine elkartearen arteko bitartekari lana. Ataramine elkarteko Ier Gonzalezek azaldu duenez, eleberriak mugaren beste aldeko bizipena kontatzen laguntzen du. Euskal Herriko gatazka deskribatzen lagunduko duen beste ahots bat opatuz. He ido recogiendo historias que no contaba, que he publicado, que de diferentes maneras nos han ido llegando y dado que la figura del refugiado es la cosa más desconocida del mundo mundial, pues aquí he visto una puerta para explicar un poco cómo vive una persona que está refugiada, exiliada. Ni están refugiados ni están exiliados, no están en nada, o sea, no tienen derechos ni tienen nada. Ostera Delirium Tremens Mutrikuar pop rock taldea bueltan da, taldeak eman zuen azken kontzertuaren 30. urte hurrenean, azaroaren 30. asteazkenarekin, emango dute itzulera horren detaileen Berri Bilboko kafean zokian gogoratu dezagun jarraian talde mitikoa. Goizean goizo zeruan Leioak guztirik daude Hortak hiltzen jaiki naiz Berririk ez dakar egun honek Kezka gabe hartuko dut Kafezne bat lasai, lasai Oraindik erdilotan naiz Bada ostiraleko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren amairara ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegu. Jarraian Makonak taldeak bere 10. urte hurrena ospatzeko kaleratu duen Bitakora diskoaren aurki dezakegun kontrolatzen abestiaren bideoklipa gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.